Arratsaldeon, ongi etorriak Hezkidetza da bide bakarra ekintza feminista indarkeria matxisten aurrean trebakuntzaren 4. saio honetara. Maria naiz, Alboaneko hezkuntza formaleko arloko kidea eta zuekin egongo naiz saio hauek bideratzen eta aurkezten egun hauetan. Gaurko saioan bi taldetan bananduko gara, euskarazkoa eta gaztelerazkoa. Orain jarraituko dut gazteleraz hitz egiten, dinamika saltzeko eta banatzen garenean jarraituko dugu aurkezpenarekin bakoitza bere hizkuntzan. Buenas tardes, os damos la bienvenida a la 4ª sesión del ciclo La coeducación es el único camino, acción feminista frente a las violencias machistas. Un espacio formativo en coeducación de Educalboan que cuenta con el apoyo económico de la Agencia Vasca de Cooperación y Solidaridad de Lankidetza. Yo soy María, formo parte del equipo de educación formal de la ONG Alboan y como ya sabéis quienes nos seguís desde la primera sesión, estoy con vosotras acompañándoos y presentando los diferentes encuentros. Y hoy además contamos con mi compañero Álvaro porque, como os decía al comienzo de la sesión, nos vamos a dividir en 2 grupos, el grupo de castellano y el grupo de euskera. Contaremos como ponentes con Luar desde Iruki La Rosa en la sesión en euskera y con Miguel Ángel Martínez Cantillo, que estará en el espacio en castellano. Mantenemos además la dinámica habitual del ciclo, nos hemos conectado ahora a las 5, esta breve presentación y luego ya damos paso a Luar y a Miguel Ángel hasta las 6 o 6 y 5, 6 y 10 aprox. Y tras esas ponencias nos volvemos a juntar de nuevo en el espacio principal del Zoom, ¿vale? Venimos todas las personas a la sala grande y ahí Álvaro lanzará a los profesores especialmente una invitación interesante, ¿no? En un momento publicitario. Y después de eso tenemos también vamos a tener como siempre pues un ratito de preguntas, diálogo, ¿no? Les decía antes de esa terapia que venimos haciendo, tutoría, lo que queramos. Y cerramos pues sobre las 6:30 aproximadamente. Este último rato lo haremos en castellano y así podemos compartir todas juntas, pero si alguien quiere expresarse porque siente que se expresa mejor en euskera, sin problema podemos acompañar y traducir. Y como siempre, grabamos las sesiones, estamos en ello y además quedarán a vuestra disposición cuando finalicemos el ciclo completo, junto con presentaciones y materiales que nos compartan las personas ponentes. Pasamos ahora a dividirnos en los 2 grupos. Para quienes estuvisteis es recordatorio en la sesión de división y para las nuevas personas nos vamos a dividir quedando las personas de euskera en esta sala. Así que zuek ez dozue ezer egin behar. Nos vamos las de castellano, ¿vale? Las de castellano tenemos que ir a la parte inferior que os aparece salas para grupos pequeños y tenéis que clicar ahí y aparece el espacio de la sala de castellano o grupo de castellano, algo así he nombrado. Clicáis y aparecemos en la otra sala. Si alguien tiene algún problema, que nos escriba por chat y le ayudamos. Y Álvaro se queda aquí. Si llega alguien, nos la mandas a Miguel Ángel y a mí. Venga, eskerrik asko. Primeran, jendea hori mugitzen den bitartean, hemen euskaraz egingo dugu saioa, eta orduan, hori, Mariak esan duen bezala Albero deitzen naiz, Alboaneko kidea naiz, eta gurekin batera badago Luar Agirre, bera bada Iruki La Rosako kidea, eta bebai, trans errealitatearen eta LGTBIQ errealitatearen eta ikasketak egin ditu bebai, aditua da, eta beak gurekin egongo da saio honetan maskulinitateei buruz hitz egiteko, eta ez dago asko gehiago esateko, Mariak esan duen bezala gutxi gora bera
ordutxo bat izango dugu, 6:10, eta gero ja berriro bilduko gara bitaedeak eta jarraituko dugu saioarekin. Ados, orduan Luar, mila esker gure gonbidapena onartzeagatik eta zurea da hitza. Eskerrik asko, Álvaro. Bueno, kaixo equipo, zer moduz zaudete? A ber, ez zaituzte entzuten? Hola egiten du Krisek? Ondo. Anda, bai, zer moduz joan da eguna? Hemen zaudetenok ze zaete? Irakasleak? LH-ko irakasleak, DBH-ko irakasleak? DBH eta batxillergokoa. Bale, eta zer moduz? Bueno, la lucha. La lucha, bale. Bale, Ni gainontzekoak? batxillergokoa bai. Bale, eta zer moduz? Pues zuzentzen, a tope. Ba, animo horrekin. Bale, haurrezkuntzako irakaslea jarri du Pazek, bale, eta zer moduz haurrezkuntzan, Paz? Bale. Bale, ekipo. Bueno, nire izena Alvarok esan duen bezala, Luar da. Hautzi gabe, bale. Bale, Paz. Ba, animo. Bueno, nire izena Luar da. Iruki Larroxa kooperatibatik nator. Gure kooperatiban batez ere lantzen duguna da LGTBIQ gaiak, gizontzearekin eta maskulinitatearekin zerikusia dituzten gaiak. Osea, batez ere gizonekin egiten dugu lan. Eta bestalde pedagogia feministekin, bale? Badakit hemen eman diren hitzaldiak batez ere hezkidetzaren ingurukoak dirala, eta horrekin atope, baina gure ikuspuntua batez ere pedagogia feministak dira. Orduan, hau zuenen hitzaldia da, edo egon zareta aurreko hitzaldietan? Ez? Egon gara ja. Bai, Egon zarete? Bale, eta zer moduz joan dira? Oso ondo. Oso interesgarriak, bai. Bai, bale, nik hemen, nire txapa prestatu dut, pertsona gehiago izango ginela pentsatuz, baina nahi bezute elkarrizketa bat eduki dezakegu, osea, hori, nik nire txapa prestatu dut PowerPointak eta bar, baina momenturen batean zehozer elkarbanatu nahi dezute edo esaten ari naizena baldin badakizute aukera dago niri esateko, aizu Luar. Venga, aurrera, bale? Orduan, hasiko naiz? Bai? Bale. Bale, danok ikuste zute? Bai, hori da. Bai. Oso nik ikusten da, bai. Bale. Bale, guai. Bueno, goazan aurrera. 5:12, bale, perfecto. Bueno, orduan, jarri diogun izenburu hau da, maskulinitateen desareikitzea, bakarkako, eta, hemendik kenduko dut, ze bestela ez dut ikusten. Bakarkako eta kolektiboko ibilbidea aldi berean, bai, eta gaur landuko deguna, 5 puntu hauek izango dira, bai. Alde batetik, gizontasuna nola eraikitzen dugun, bigarrenik gizontasuna versus maskulinitatea, hau da, zergatik hitz egingo dut gizontasunaz eta ez maskulinitateaz. Gaur egungo egoera gizartean orokorrean zein den eta konkretuki hezkuntza sisteman, ikusiko dugu pixkatxo bat ze pastel dakagun, aunque bueno, segurenik zuek ikuste dezute. Mutiekin zein erronka nagusi ditugun eta gero lanketa zehatzak begiratuko ditugu, bale? Orduan, gizontasuna nola eraikitzen den jakiteko, lehenengo ulertu behar dugu patriarkatua zer den eta nola funtzionatzen duen. Bueno, patriarkatua edo cis heteropatriarkatua. Bale, hetero danok ulertzen dugu zer dan, ez? Bai, eta cis hau badakigu zer den? Batzuk bai, bale, bazpare azalduko edet, bale? Jaiotzean,
gure genitaletan oinarrituta genero bat esleitzen digute, bai? Zakilarekin jaiotzen bazara, mutila zarela esaten dizute, eta aluarekin jaiotzen bazara, neska zarela esaten dizute. Orduan, zure generoa esandako horrekin bat egiten baldin badu, cis zara. Esleitutako generoa eta zure generoa bat ez badator, trans zara, bale? Orduan, laburbilduz, cis da transaren kontrakoa. Transak ez zaretenok, cisak zaret. Orduan, zer da patriarkatua? Patriarkatua sistema soziopolitiko bat da, zein gizonezkoak nagusi gisa kokatzen dituen. Haiek dira agintzen dutenak, eta ahul diren pertsonen, batez ere emakumeen, baina baita beste identitateen, gainetik jartzen ditu. Sistema horrek gizonak berez nagusi direla sinestarazten digu, eta hori justifikatzeko boterea eta kontrola erabiltzen ditu, askotan presio psikologikoaren edo indarkeriaren bidez. Eta gainera hau, eske hau da mundiala dena, modu natural batean aurkezten dela. Bai? Deskribapen hau Bell Hooksen El deseo de cambiar liburutik ateralet, bale? Gero hitz egingo dugu honen inguruan. Orduan, hau da, patriarkatua egiten duena da, jaiotzean ditugun genitalen arabera, genero bat esleitzen digu, genero bat bestearen gainetik egongo da, eta honen arabera jokatzeko modu bat edo beste bat ikasi behar dugu. Eta galdetuko diazute, bale, baina zintzu dia jokatzeko modu hauek. Bueno, hau jakin duzute. Gizonezkoa baldin bazara, alde batetik balore maskulinoak daude, eta emakumezkoa baldin bazara, bestalde, balore femeninoak daude. Eta ezintzuk dira, balore femenino eta maskulino hauek. Honi ditzen diogu genero sozializazioaren prozesuak. Gu jaiotzean ikasi bar dugu gizonezkoak izaten, ikasi bar dugu emakumezkoak izaten. Nola ikasten dugu? Eta ze balorerekin? Bueno, balore maskulinoak dira, indartsua, ausarta, arriskuak hartzen dituena, adimentsua, jakintxoa, aktiboa, autonomoa, langilea, bortitza, botereduna. Bestalde, balore femeninoak zeintzuk dira? Esango genuke justo kontrakoak direla, bale? Aula, beldurtia, preventiboa, emozionala, inozoa, pasiboa, zaintzailea, empatikoa, goxoa, baketsua, boteregabea. Honek esan nahi du balore maskulinoak dituen pertsona batek edo pertsona guztiak mutilak direla? Ez. Honek esan nahi du mutil guztiek balore maskulinoak dituztela? Ez. Obviamente, bai neskak eta bai mutilek ditugu bai balore maskulinoak eta bai balore femeninoak. Baina, premia eta zigorra honen arabera ematen da. Eta orduan, nola ikasten ditugu balio hauek? Hau superguai dago, baina nola ikasten ditugu balio hauek? Honi deitzen diogu, genero sozializazio agenteak. Izango litzateke generoaren polizia modukoak, bale? Guri erakusten digutenak nola jokatu behar dugun eta nola izan behar garen gizon eta emakume. Orduan, hemen hainbat agente daude, hainbat irakasle edo hainbat polizia. Ostia, txungoa da irakasle eta polizia esaldi berdina jartzea, baina kasu honetan hala da. Orduan, lehenengo sozializazio espazioa familia da, hau badakigu. Orduan, hizkuntza, jolasak, arropa eta itxaropenen bitartez irakasten ditugu genero kodeak, bale? Milaka ikerketa daude, esaten dutenak jaio berriei haien genitalen arabera eta haien generoaren arabera desberdin hitz egiten diogul. Gauza hauek aldatzen hasi dira, baina errealitatea hau da, bai? Jaiotzean eta esleitutako generoaren arabera ja izen bat jartzen diogu aurrari. Orduan, honek ja gauza asko esaten ditu. Etxeko rolak ere eredu isilak dira. Normalean ez dugu esaten gizonek ez dutela garbitzen, baina etxean hori ikusten badute, hau barneratzen da. Bai? Gero, zein da hurrengo agentea? Bueno, hezkuntza sistema. Familiaren ondoren hezkuntza sistema da.
Kurrikulum esplizituaz gain, kurrikulum ikustezinak balio maskulinoak lehensten ditu, bai? Lehiakortasuna, arraziltasuna, irakasleen artean, irakasleen gure jarrerek ere eragina dute. Nori ematen diogu hitza klasean? Nor entzuten dugu? Noren arazoak kudeatzen ditugu eta nola? Zer esaten dugu eta nola jokatzen dugu, bai? Eta eskolan sarritan, emozioen eta zaintzaren balioa bigarren mailan uzten da. Eta hau irakasleekin eta hezkuntza sisteman super argi ikusi dezakegu. Osea, klasetan geroz eta haur gehiago ditugu. Hau da, sistemak ez ditu irakasleak zaintzen eta aldi berean 20, 25, 30 haur baldin baditugu klasean, ezin ditugu zaindu. Eske ez gara iristen, bai? Eta abola da, hau errealitatea bat da, orduan. Ja, oinarriz, sistemak irakasle moduan ez gaitu zaintzen, bai? Eta zaintza zer da? Balio femenino bat, bai? Orduan, ze puntutan uzten dugu hau? Bueno, jarritzeko, komunikabideak eta sare sozialak, honen inguruan eukigu, irudiek rol estereotipatuak birproduzitzen dituzte, gizonak ekintzaile moduan eta emakumeek pasibo modu, bai? Publizitate eta filmek ere, normal gisa erakusten dute emakumeak zaintza lanetan eta gizonak ekintza eta boterearen eremuan, eta gainera, eta batez ere gaur egun, sare sozialetan eragin handia dute eredu maskulinino toxikoek, bale? Orain hitz egingo dugu maskulinitate toxikoen inguruan, baina sare sozialetan hau ze modutan ikusi dezakegu, sare sozialetan arrakasta eukitzea esan nahi du, dirua, emakumeak eta kontrola edukitzea, bai? Orduan, modu honetan zer irakasten ari gara. Jarraitzeko, erlijioa, kultura eta instituzioak, inguruan badakigu, diskurtso moralak eta kultural askok hierarkia naturalizatzen dute, gizona da burua, emakumea laguntzailea da, bale? Etxetan ere ikusten eta batez ere entzuten dugu nik gizon bezala zu laguntzen zaitut, eske hau ere zure etxea da, orduan ez nauzu laguntzen, bai? Eta lege, ospakizun eta ohitura askok baita ere balio hauek sendotzen dituzte. Eta bukatzeko, eta gainera hau puntu garrantzitsua da, kuadrilen puntua, eta, ze erlazio duen nerabekin. Nerabezaroan taldearen presioa funtsezkoa da. Hau seguruenik zuen egunerokotasunean ikusten ez dute, eta taldeak onartzen duen modura egokitu behar dira mutila, bai? Orduan, txantxak, apodoak, umore maskulinoa, kontrol mekanismo bat bihurtzen da. Bale? Ez dira txantxak, violentziak dira. Badakigu gaur egun, oraindik iraintzeko, batez ere mutilen artean iraintzeko erabiltzen duten hitz premiuna marikoi dela. Orduan, horrela barneratzen da zer onartzen den eta zer ez den onartzen. Taldean gizon izatearen kode soziala ikasten da, bale? Lehiatuz, ezin duzu ahultasunik erakutsi, ezin duzu utzi zure autoritatea zalantzan jartzen, eta bar. Justo, 5. puntu hau oso ikusten da Heartstopper seriean. Ez dakit ikusi dezuten, baina ikusi ez badezute gomendatzen dizuet. Jakingo dezute, justo ez dena ikustean jakingo dezute zertaz ari naizen. Baina hau nola bihurtzen da natural? Zesan dugu, patriarkatu hau da, baina eske gainera era natural batean erakusten du, bai, askotan entzuten dugu, eske gizonak horrelakoak dira, emakumezkoak horrelakoak dira, zer esan nahi du horrelakoak direla, ADN-ean dago, ez hau ez dago ADN-ean, baina hau da patriarkatuaren txantxa. Orduan, nola bihurtzen da natural? Alde batetik, errepikapenaren bidez, mezu bera etengabe jasotzen dugu iturri desberdinetatik. Bigarrenik, ikusgarritasunaren bidez, beste aukera batzuk ez dira agertzen, beraz,
ez dira existitzen, bai? Zenbat aldiz ikuste ditugu beste motatako maskulinitateak, bueno, gaur egun gehiago. Baina agian gure nerabei hori oraindik ez zaie iritsi. Zigor sozialaren bidez ere bihurtzen da naturala, nola ba, arauak hausten dituenari burlak edo bazterketa egiten zaio, eta bukatzeko diskurtso biologikoaren bidez. Horrela jaio gara, mutilak horrelakoak dira, neskak horrelakoak dira. Bueno, eraikuntza soziala naturaltzat jotzen da, bale? Baina eske honek gizonezkoa izateak edo emakumezkoak izateak ez du naturaltasunik, bale? Hau ikasten dugu zer. Orduan, zer gertatzen da nerabezaroan? Hau da zuei interesatzen zaizuena. Ba, nerabezaroan gizontze prozesu bat hasten dugu, bale? Baina, honekin joan baino lehen, gizontze prozesu honekin joan baino lehen, pixkatxo bat komentatuko dizuet zer den gizontzea eta zer den maskulinitatea gauza desberdinak dira eta. Hirukilarroxatik hasiera baten hasi ginen maskulinitatearen inguruan hitz egiten, baina gero konturatu ginen ez dagoela maskulinitate eredu bat. Maskulinitate pila bat daudela eta berez maskulinitatea ez da problematikoa. Gizontzea eta maskulinitate toksikoa dira problematikoak, bai? Orduan, bueno, zer da maskulinitatea? Balio maskulinoekin, osea, oraintxe bertan ikusi degunarekin loturiko rol, jokabide, espektatiba, pentsaera eta sentimendu desberdinen multzoa da. Vale? Maskulinitatea gorputzetan, portaera eta gizarte harremanetan eragina duen efektu multzoa da eta ondorioz sujetu maskulinoaren sortzailea da. Berriz, honek esan nahi du maskulinitatea gorpuzten duten pertsona guztiak gizonezkoak direla? Ez. Honek esan nahi du maskulinitatea txarra dela? Ez. Bueno, agian balio batzuk bai eta beste balio batzuk ez. Bai. Hau maskulinoa da ekipo. Aber erantzunak? Ez, Cristiano Ronaldo maskulinoa da? Bai. Ez, balio maskulino batzuk baditu. Balio maskulinoak bai baditu, claro. Bai, balio maskulino toksi batzuk ere identifikatu ditzazkegu, bai? Zetangana. Bueno, bai, ekipo hau maskulinitatea da. Baina hau ere maskulinitatea da. Bai, hemen ze ikusi dezakegu, maskulinoa den emakumezko bat. Hemen ikusi dezakegu gizon trans bat, bale, hau gizon trans bat da. Orduan, maskulinitatea suposatzen da. Ni ere gizon, nahiago mutil transa naiz, bale? Orduan, nire maskulinitate ikasketa prozesua 20 urterekin egin nuen, bale? Orduan, pixkatxo bat desberdina da, niri ez zitzaidan natural bezala ezarri, baizik eta nik maskulino izaten ikasi behar izan dut 20 urterekin, orduan 20 urterekin kontzientzian ekan esateko, balioa hortuko dut, gustatzen zaidalako, baina hau ez dut hartuko nahiko txumoa iruditzen zaidalako. Orduan, ez dago maskulinitate bakarra. Maskulinitate anitzak daude, maskulinitate pila bat daude. Gaur ze maskulinitate inguruan izango dugu? Maskulinitate toksikoaren inguruan, bai? Orduan, zeintzuk dira hauen ezaugarriak? Autonomia eta independentzia, zaurgarritasunaren eta dependentziaren ukazioa, bale? Danok gara dependenteak. Bai, ala bai, hau da. Individualismoa eta lehiakortasuna, babeslea, heroia, gerlaria, salbatzaileak. Indarkeriaren naturalizazioa eta instrumentalizazioa harremanetan, hornitzaileren papera eta enpleguaren garrantzia, autozaintzaren eta besteen zaintzaren ukazioa gehi arriskuaren kultura, gure nerabetan pila bat ikusten dugu, eta niri gehien interesatzen zaidana da amputazioa eta errepresio emozionala, eta hemen jarri dut. Ea zerbait komentatu dezakezuen esperientzarik, ze esan nahi dut honekin? Gizon zisei gertatzen zaiena da, ez zaiela uzten
haserrea ez den beste sentimendu bat erakusten, bai? Orduan, ikusten dugu mutilak txikiak direnean maitaleak direla eta maitasuna ere jaso dezaketela, baina momentu batetik aurrera ikasten dute hau ez dela horrela izan behar. Nik nahiko argi ikusi dut, alboan ditudan mutiletan. Orduan, orain zuei galdetzen dizuet irakasle bezala, honen inguruko esperientzarik badakazute, non, aurreko urtean mutil bat super maitagarria zen eta udara pasata bat batean kriston buelta eman dion bere bizitzari. Edo semeak baldin badituzute, nahi bezute, serietatik aurrera hitz egin dezakegu honen inguruan. Bale? Zuek bitartean pentsatu. Vale. Zer gehiago. Obvio, homofobia eta misoginia, wow, la orden del día. Protagonismoa eta inbasioa, bere klasean seguranik ikusten ez dute. Oro jakituria eta bete arrazoia sentimenduen gainetik, femeninoarekiko desmarkatua eta emakumea kulpabilizatu, bai, nori ez zaio hau gertatu. Emakumea objektu bezala bihurtzea, anaitasun maskulinoa, korporatibismo maskulinoa edota anaidia, eta bukatzeko privilegio desberdinen mantenioa, bale? Orduan, guzti hauek dira maskulinitate toxikoaren ezaugarriak eta berez hauen inguruan pentsatzen badegu, eske super toxikoak direla ikusi dezakegu, erraz. Vale. Orduan, maskulinitatea gauza bat da, gizontasuna beste gauza bat da. Zer da gizontasuna? Subjetibitatea da. Eta honi, sistema patriarkalak egitura sozialetan botere estatusa ematen dio. Bai, gizon izateagatik, ja, gizartean posizio batean zaude. Egitura soziala, gizarte edo talde bateko gizabanakoen arteko harreman sistemak hartzen duen forma dela ulertuz. Bale, hau agian hizkuntza pixkat teknikoa da, baina labur bilduz edo azalduz. Gizontasuna ez da soilik identitate pertsonala, baizik eta gizartean boterea nola banatzen den erakusten duen posizio bat. Gure sistemak, hau da, sistema cis-heteropatriarkalak gizon izateari nagusitasun edo autoritate estatus bat ematen dio, eta hori gainera gure eguneroko harremanetan islatzen da. Nork hitz egiten duen gehiago, nork hartzen dituen erabakiak, nork zaintzen duen, justo aurreko astean eskola bateko klaustroan egon nintzen, ezkitetzen inguruko movida bat egiten, eta irakasle batek esan zian, jo, eske, egia da, lehen hezkuntzakoak ziren, egia da, 80% eskola hontan emakumezkoak gara, baina gero klaustroetan gehienez egiten dutenak gizonezkoak dira. Hola da, bakarrik gizonak direlako, bai? Beraz, gizontasuna ez da bakarrik ni nola sentitzen naizen, edo ni zer naizen, baizik eta non jartzen dagoen gizarteak. Eta honek ze ondorio ditun gure harremanetan, bai? Eta hau da interesgarria dena, zer gertatzen den harremanekin. Orduan, goazen bueltatzera nerabezarretara. Zer gertatzen da hemen? Ze movida dakagu gure nerabekin? Gizontze prozesu bat gertatzen dela. Zer esan nahi du honek? Gizontze prozesu bat esan nahi du, haur izatetik gizona izatera pasatzen dela, bai, hau lertzen dugu. Eta gainera, gizontasuna ukapenaren bidez eraikitzen da. Hau da, gizonezkoa naiz, ez naizelako emakumezkoa, ez naizelako homosexuala, eta ez naizelako haur. Bai? Orain, honek
kriston arazoak ekartzen ditu. Bai, zeintzuk dira arazo hauek. Bueno, nerabezaroan mutilak hasten dira, beren gizon izatea frogatu behar dutela. Eta guztiak frogatek eta frogak eta frogak eta frogak dira. Hau argi ikusten da, zuek irakasle bezala, seguruenik egunerokotasunean ikuste duzute, batez ere haien artean aritzen direla, maskulinitate arriskutsu edo toxiko horretan. Bai, ea nork egiten duen astakeririk handiena. Nik hau, batez ere, 3., 4., 5. mailako LH-ari naizen. 3-5 arteko aurrekin nik ikusi dut. Ea nork egiten duen astakeririk handiena. Eta, karo, honen inguruan, edo hau oinarritzat hartuta, mezu esplizitu eta implizitu asko jasotzen dituzte. Ez zaitez habla izan, defendatu zaitez, egon kontrolpean. Bueno, ondorioz, autonomia eta indarra gizontasunarekin lotzen dute, eta emozioak adieraztearekin ahultasunarekin, bai? Eta ondorioz feminitate. Bestalde mutil asko lotxatu egiten dira emozio goxo edo tristura erakusteaz. Beldur dira epaituak edo baztertuak izateko, izan ere, lehen esan dugutan bezala, gizonezkoei erakutsi diegu edo erakusten digute edo erakutsi zaie erakutsi dezaketen emozio bakarra haserrea dela. Eta askotan, beldurra, tristura eta gainontzeko emozioak haserraren bitartez erakusten dituzten. Baina, karo, honek zer ekartzen du? Alde batetik emozioen nahasmena, ez dakite ez da nola izendatu sentitzen ari diren hori, eta, bueno, are gutxiago kudeatu, vale? Nola kudeatuko de tristura hau ez baldin badakit, ez da nola izendatu. Zaila da. Hori alde batetik nahasmena eta bestalde bakardade emozionala. Ez dute norbaitik kontatzeko espaziorik. Nik askotan ikusi dut, neskak mutilen psikologo edo terapeuta bezala jokatzen dutela. Mutilek haien artean ez dutelako emozioen inguruan hitz egiten. Ez da, hau fuertea da, bale? Zergatik da horren fuertea? Honek sufrimendua dakar. Hau da, gizonezkoek kriston zauria dute. Eta honekin empatizatzea, bizi garen gizartean, eta batez ere emakumezkoak izan da, edo beste identitate bat eukita, zaila da. Askotan, gizonezkoak ikuste ditugulako etxai bezala, baina berez etxaiak ez di haiek. Sistema bera da. Bale, zer gehiago gertatzen da nerabezaroan. Kuadrilla dela ispilua, onarpena taldearen arauen arabera egiten da. Haien artean gainera asko nagusitzen dira hierarkia maskulinoak, hori norden ausartena, indartsuena, egin ligatzen duena, eta honek ze sustatzen du, lehiakortasuna, umore betza edo iraingarria, indarkeria txiki legitimatuak, txantxak edo kolleja bat, bueno, hauek indarkeriak dira. Orduan, kontuz honekin ze taldearen presioak benetako emozioen eta harreman osasuntsuen garapena oztopatzen du. Ze gehiago, mutil asko sentitzen dute etengabeko presioa nahikoa izateko. Fisikoki erakargarria, sozialki indartsua, kirolean honek obvio, antsietatea, danoi bezala. Antsietatea, autoestimu baxua eta depresio sintomak sor ditzake. Eta honi gehitu behar zaio, ez dakitela, honen inguruan hitz egiten. Orduan, kriston pastela sortzen zaigu hemen. Bestalde, honek, karo, barne gatazka dakar. Askotan haiek barruan duten gatazka da, nire barruko sentimenduek ez dute bat egiten gizarteak eskatzen didanarekin. Orduan, zenolako gizona naiz. Nola atera naiteke hemendik. Eske egin nahi ez ditudan gauzak egin behar ditut. Hau ez dakite segurtasunez nola adierazi,
hitzak ez dituztelako eta espazio horik existitzen ez delako, eta mutil askok honengatik hutsune identitarioa sentitzen dute. Ez dira sentitzen eroso, ez rol zaharretan, gizonezkoa izateko rol zaharretan, baina ez dute beste alternatibarik ezagutzen, eta hau oso mingarria da, bai? Azkenean, ez daude eroso haien generoarekin, eta normal. Orduan, nerabekin dakagun panorama hau da. Claro, honi lotuta, beste gauzatxo bat, hartu behar dugu kontuan. Eta da, gaur egun gizartean dagoen, diskurtso erreakzionario txungo hau, bale? Azken urteetan batez ere, gero eta gehiago entzun ditugu gizonen aldetik diskurtso erreakzionarioak edo negazionistak, hau da, feminismoaren eta parekidetasunaren aurrean defentsa jarreran sortzen diren erantzunak, bai. Baina, karo, diskurtso hauek atzean zer dakate. Nekea, gai berberaz etengabe hitz egiteagatik, beldurra. Zergatik, botere edo privilegio hauek galtzeko beldur direlako, jankintasuna, informazio faltagatik, justo lehengo gunean LH-ko laugarren maila batean egon, eta hor batek esan zuen. Eske, neska bat jotzen badezu, vas a la cárcel de menores. Zer gertatzen da honekin? Ze diskurtso dira, hauek nondik atera dute informazio hau? Orduan, jakintasuna, bale? Eta frustrazioa. Orduan, errealitatea zein da, mutil asko oso negatuta daudela feminismoaren inguruan hitz egiteaz, eta tratu honen inguruan dukagu diskotxengatik. Haien kontra doan zerbait dela pentsatzen dutelako. Eta, karo, hau kriston araza da, zergatik gizonezkoak ere behar ditugulako patriarkatua suntsitzeko. Azken finean gure helburua hau da, zergatik arazoa patriarkatua delako. Bestalde, parekidetasunari buruzko diskurtsoen polarizazioa eta simplifikazioa ere badago. Askotan entzuten ditugu mutilak esaten, errua kulpa eta zigorra individualizatzen dira. Sistemaren ikuspegia pixkatxo bat galduz, orduan, honen inguruan orain izan dizu edana. Pentsatu behar dugu, sistema baten aurrean gaudela, eta ez pertsona txarren aurrean gaudela, baina sistema hori ulertzen ez badugu, gizonek haien burua erasotua sentitzen dute, edo sentituko dute, eta, de hecho, hau da gertatzen ari dena, ez? Honek esan nahi du gizonezkoek ardurarik ez dutela? Ez. Gizonezkoek kriston ardura dute, eta ardura hau hartu behar dute. Ez da, gaixuak eske, gaixuak alde batetik, baina beste alde batetik guazen pixkatxo bat espabilatzera, bale? Honekin esan nahi duena da, ez hitzaile bezala, niri zerk laguntzen didan. Eta laguntzen didana da, nire aurreta nerabekin empatizatzea eta ulertzea, haiek ez direla txaiak. Eta bukatzeko, gaur egun sarritan bereintasunaren diskurtso formalak entzuten ditugu. Denok gara berdinak, denok gara pertsonak, denok gara pertsonak, baina denok ez gara berdinak, bale? Eta gainera hau esatea, violentzia asko eta asko alde batean uztea da. Berdinak izan beharko ginateke, helburua hori da. Baina gaur egun berdinak ez gara. Zergatik, neskak izateagatik, violentzia pila bat jaso dituztelako, bale? Orduan, ez gara berdinak. Eta honi erantzun bat eman behar diogu. Orduan, guazen kontu zibiltzera diskurtso hauekin oso azalekoak direlako.
Karo, aurrerapen legal asko eduki ditugu azkenengo urteetan, baina simbolo eta egitura mailan oso aldaketa gutxi egon dira. Honi ere, oso ilun dago, ez? Bai, barkatu. Honekin ere, kontuan hartu behar duguna da, eduki behar duguna da, gizonezkoek, emakumezkoek gizonen eremu tradizionaletara sarbidea eduki dutela, baina alderantziz, hau ez da pasa. Hau da, gizonezkoek ez dira zaintza, emozio edo zaurgarritasunaren esferara sartu, bale? Eta nik uste dut feminismoetatik hau dela eskatzen dena. Orduan, berdintasun faltsua, gaur egungo ezaugarri bat da. Orduan, zer gertatzen ari da hezkuntzan? Alde batetik, gaur egun ikastetxe guztiek adierazten dute berdintasuna balio partekatua dela, baina galdera da, zeren bila gabiltza berdintasunaz hitz egiten dugunean. Askotan, konfiantza, errespetua, bizikidetza jartzen dira erdigunean, eta hau super ondo dago, baina ez da botere harremanen edo desberdintasun estrukturalen azterketara heltzen. Hau da, berdintasuna ulertzen dugu ondo konpontzea bezala eta ez sistema aldatzea bezala. Bestalde, eskola gehienetan bizikidetza positiboa sustatzeko lan egiten du, elkar ulertzea, empatia, elkarrizketa, baina askotan gertatzen dena da gatazkaren sustraietara ez darera heltzen. Zentzu dira gatazkaren sustraiak? Boterea, generoa, emozioen kudeaketa, privilegioak, bale? Honekin esan nahi dudana da, gatazka saihesteko joera dagoela, bai, ez dakigulako, edo bai, interesatzen ez daigulako, edo denborarik ez dakagulako, eske hau super ulergarria da, bale? Irakasleak izan da, eske onaino gaude. Eta agian, ez dakagu denborarik, edo ez dakagu energiarik, edo ez dakagu jakintasunik hau egiteko. Seguro nik zuen eskoletan ikusi ez dute, kanpaina izaldi edo jarduera zehatzak egiten direla, kesi azaroaren, 25 martxoak 8. Baina honek ez dugu jarraipenik, ez da kurrikulumean txertatzen, eta ez dute ikastetxeko egitura osoan eraginik. Orduan askotan, berdintasuna ekintza simboliko bihurtzen. Zer gehiago? Hezkuntza komunitateko helduek, ez da dute formakuntza generoaren eta gizontzaren inguruan zaila da gazteekin lan sakona egitea. Bai? Zertarako balio du? Martxoak 8an kriston egun aukitzea, gero guk gure klasean edo aurrak haien etxeetan kriston astakeriak entzuten balin badituzte. Pues eske, batez ere hezkidetzarena eta pedagogia feministena egunerokotasunen egin behar dugun lana. Eta batez ere jarrerak dira, pentsamenduak, mundua nola ulertzen dugun. Gainera, zentzu honetan, gurasoek askotan feminismoa ikuspegi politiko edo ideologiko bezala ikusten dute. Eta ez hezkuntza ikuspegitik. Baina errealitatea da, formakuntza gabe ez dagoela kontzientziarik, eta kontzientziarik gabe ez dagoela aldaketarik. Eta honekin bukatzeko, aiten eta irakasle gizonen inplikazio falta. Hemen ikusi dezakegu, gehienak emakumezkoak zarete, gizonezkoak non daude, aitak non daude, nik hau nire egunerokotasunan ikusten dut. Orduan, badirudi berdintasunaren gaia emakumeen ardura dela. Eta gizonezkoek ez dutela bere burua subjektu gisa ikusten gai honetan, baizik eta ikusle moduan daude. Orduan, tamalez, gizon aliatu gabe, ikasle mutilek ez dute erreferenterik. Ez dute beste maskulinitate motatako erreferenterik. Orduan, egoera honekin lan egitea, zerbait aldatzea, oso zaila da.
oso zaila da. Orduan, bueno, zer modu zaudet ekipo? Barkatu, kriston txapa ematen ari naiz. Vale, eskerrik asko. Orduan, vale, 20 minutu, gutxi gora bera. Zintzu dira mutilekin ditugun erronka nagusiak gaur egun? Gaur egun mutil askok nekea, defentsa edo distantzia emozionala erakusten dute berdintasunaren eta feminismoaren gaien aurrean. Orduan, nire ustez, gure erronka nagusia ez da sermoi eta txapa gehiago egitea, baizik eta tresnak eta espazioak eskaintzea gizonezkoek eta mutile kasu honetan gure nerabeek, gure LH-ko mutilek, ulertu eta hausnartu ahal izateko, bale? Baina, bueno, erronka nagusiak zeintzuk dira. Balde batetik, lagundu behar ditu desberdintasun egoerak sortzen dituzten faktorez jabetzen, bale? Kontzientzia sartu behar dugu, germena. Eta batez ere ez erruaren bitartez, baizik eta arduraren bidez. Azken finean, helburua da botere harremanak ulertzea, haiek botere harremanak ulertzea, eta haien bizitzetan hau nola agertzen den ikustea. Eta guztia hau gainera, empatia oinarritzat hartut, bale? Nola sentitzen dira besteak, nola egiten du nire jokaerak inguruan, eta, bueno, honen movida zein da, empatia ez dela irakasten azalpen teorikoekin baizik eta esperientziaz eta emozioz. Bale, Eduard, baina nola egingo dugu hau? Bueno, bale, lehen pausoa ez da hitz egitea, baizik eta entzutea. Eta realitatea da mutilak askotan ez direla entzunak sentitzen. Seguruenik zuei esan dizute, jo, eskerrua beti nerea da. Hau, esaldi hau supertipikoa da. Orduan, kasu hauetan, empatia aktiboa, entzute aktiboa eta empatia erabiltzea bere bizikoa da. Zer sentitzen duzu? Zer ulertzen duzu hontaz? Nola bizi duzu hau? Seguruenik diot, badaki delako hau hola dela, baina zuen erabe edo aurrek ez dutela emozioen inguruko hizkuntzarik. Guri ere, heldu bezala gertatzen zaigu. Aurreko urtean, ni gelara iristen nintzenean, egunero galdetzen nien zer moduz zaudete. Eta hieren erantzuna beti ondo zen. Eta nik esaten nien, baina eske ondo ez da emozio bat. Ondo, egoera bat da, baina emozio bat ez da. Orduan, ezin dezute ondo esan. Debekatuta dago ondo esatea. Eta duan gelditzen zian, como... Orduan, hau ikusita zer egin nun? Ezagutzen dezute emozioen gurpila. Ez, bueno, googleatu dezakezute, jatzazute emozioen gurpila. Eta da, emozio guztiak agertzen diren gurpil bat, bale? Orduan, honekin nik zer egin nun inprimatu eta gelako paretan itxatxi. Egunero, nik 35 minutu hartzen nitun nire ikaslei galdetzeko zer modu sentitzen zara gaur. Orduan, joan zaitez gurpilera eta saidazu. Bueno, triste, haserre, jeloskor, inseguru sentitzen naiz. Eta esango jazute, baina eski 35 minutu hartzea denbora gehiagi hartzea da. Bueno, bai, baina azken finean, erabaki guztiak dira politikoak, eta nik pertsonalki, eta agian esango dudan honekin arduragabe bat dirudit, baina egia esan nik nahiagoet neure aurrak ikastea izendatzen nola sentitzen diren, izendatzen eta identifikatzen nola sentitzen diren, eragiketa matematiko bat ikasi beharrean. Baina, hau, ja, nire movida pertsonala da. Bueno,
hau egin zuen klasetan egin dezakezuten gauza bat da, bale? Niri super ondo funtzionatu zidan, hasieran gauza guztiak bezala, jiji, jajaja, baina gero lagunekin esaten dudan bezala, se empieza de broma y se termina en serio, bale? Bueno, zer gehiago, garrantzitsua da mutilek ulertzea, matxismoak beraiei ere kalte egiten dietela, eta parekidetasunak edo berdintasunak abantaila pertsonal eta sozial asko dituela. Batez ere, harreman osasuntsugarriak eraikitzea, lasaitasun handiago sentituko dutela, askatasun emozionala edukiko dutela. Orduan, nik berriz errepakatuko dut, gomendatzen dizuet pila bat, El deseo de cambiar liburua, Bell Hooksena, ¿vale? Bueno, agian txatean norbaitek idazten badu, El deseo de cambiar, Bell Hooks. Neri mundu bat ireki dit. Así que gomendatzen dizuet hau irakurtzea. Zer erronka nagusi gehiago ditugu, espazio seguruak sortu behar dira, mutilak bere esperientzietaz hitz egin dezaketen, ze hau ez da gertatzen, eta agian, kuadrilletan ez da gertatzen, guazen ikastolan espazio bat irekitzera, astean behin, 2 astetan behin, honen inguruan hitz egiteko. Patioan izan daiteke, jo que se, nere anaiak DBH-en egiten du lan, eta espazio hau ireki du, eta mutil pila bat doazte. Patioan, hitz egitera, zer sentitzen duten inguruan, bale? Hau utopia dirudi, baina benetan gertatzen ari da. Zer gehiago, generoaren eraikuntza arautzailearekin haustea ausardizkoa da, eta ausardia horrek babesa behar du. Horregatik, hezkuntzatik baliabideak eskaini behar dira. Ze motatako baliabideak, errespetu giroa, irakasleen aliantza, talde dinamika seguruak izatean. Bestalde, genero aginduak betetzea eta ez betetzea, biak, ez dago beste irtenbiderik, gatazka pertsonalak eta sozialak sortzen ditu. Eta ez zitzaion lana ez da, gatazka horiek saihestea, baizik eta pixkatxo bat erreztea. Nola egingo dugu hau? Entzunez, izendatuz eta ulertuz. Azken finean, gatazkak egotea ona da. Zergatik? Norberaren identitatea eraikitzeko balio dutelako. Gizonen sozializazioan zaintza ez dago baloratuta, baina funtsezkoa da gizontasun berrietarako, bale? Orduan, gizonekin edo gure mutilekin kasu honetan zer egin behar dugu, zaintzarako edo autozaintzarako gaitasunak erakatsi. Nola entzun behar ditugun pertsonak? Nola lasaitu behar ditugu pertsonak? Nola eskatu dezakegu laguntza? Eske, tontakeri bat dirudi, baina eske benetan ez dakite hau nola egiten den, ez dakite pertsona bat nola entzun behar den. Hau superargi ikusten ari naiz, La Isla de las Tentaciones ikusten ari naiz, bale? Feministaren txartelak kenduko diate. Baina nik askotan gizonezkoak entzuten ditut, eske justu atzo gertatu zen. Tipo batek tipa bati esaten zion. No llores, que estás muy fea. Zer da, eske ez dakite nola entzun. Ez dakite aurrean duten pertsona hori, eta gainera negarrezari den pertsona hori nola zaindu. ¿Cómo que no llores, que estás muy fea? Hostia, vaya tela. Bueno, zer gertatzen da sexualitatearekin. Lanketa ez da soilik arriskuen prebentzioan egin behar. Ez egin praktika hau gertatuko zaizulako. Kondoia erabiliz, bestela, hau da arriskuaren prebentzioa, bale? Orduan, mutilen gorputzarekiko, itxura, potentzial igoteoa eta desiraren logika soziala aztertu behar dira baita ere. Honen helburua zein da, errespetuan, plazer partekatuan eta komunikazioan oinarritutako sexualitatea haiek ulertzea, ulertaraztea. Ondoren, lengoaia zaintzea, gurea batez ere,
haiena baita, baina gurea baita irakasle bezala, bale? Azkenean, badakigu hizkuntzak errealitateak sortzen ditula, eta eguneroko hitzek, kesi marika, kesi nena, kesi tal, botere harremanak erreproduzitzen dituzte. Beraz, garrantzitsua da umorean eta hizketaren analisia egitea. Baina, karo, herrieta egin gabe, bale? Ezu, zergatik deitu diozu marikoi? Bale, baina marikoi izatea, zerbait txarra da, bale? Goazen bide hortatik, ea nora iristen garen eta nora iristen diren. Zer gertatzen da sare sozialekin? Bueno, youtuberrak, La Isla de las Tentaciones, takatan, identitate maskulinoen ereduak sortzen dituzte, bai, hau argi dago. Orduan, mutil gaztei tresnak eman behar dizkiegu kritikoak izateko honekin, bale? Eredu hauek ez ditugu debekatu behar, debekatzeak beti kontra datorrelako, baizik eta irakatsi behar diogu hau nola irakurri, bale? Adibidez, klasean ikusi dezakezute La Isla de las Tentacioneseko egun bat. Aber zer gertatzen den, aber zer ateratzen den. Eta, bueno, kirola, aspergarria. Mutil askoren sozializazioaren ardatz nagusietako bat da. Orduan, hemen zagertzen dira, lehiakortasuna, hierarkia, ahultasunaren beldurra. Orduan, ez da kirola gaitzetsi behar, baizik eta kirolaren bidez beste maskulinitate eredu batzuk lantzea. Zeintzu dira hauek, talde lana, zaintza fisikoa eta emozionala, liderargo partekatua, bale? Orduan, lan egiteko aukerak gure egunerokotasunan 11.000 agertzen dira. Bueno, hau guztia labur bilduz. Mutil gazteekin daukagun erronka nagusia ez da haiek konbentzitzea, baizik eta ulertzeko, zalantzan jartzeko eta alternatibak bizitzeko espazioak eskaintzea. Hori alde batetik, eta bestetik, matxismoaren kulturak haiei ere kalte egiten diela erakustea. Zer modu zaudete? Ondo, bale, bukatzen ari gara, bale? Orduan, goazen lanketa zehatzekin, bale? Lehenengo pausua gurea da. Ulertu behar dugu, desberdintasuna zer den, pixkat azkar jango naiz, bale? Ze uste interesatzen zaizuela hurrengo diapositiboetan ikusiko duguna. Orduan, zer da desberdintasuna? Aukera edo eta baliabide berdinei sarbiderik ez izatea, bale? Hemen ikusi itzazkegu bi haur, haur batek sarbidea daka, sagar askoren sarbidea daka, eta haur honek ez, bale? Orduan, bueno, bale, zer dugu honen aurrean? Berdintasuna. Zer da berdintasuna? Baliabidek, tresnak edo eta laguntza uniformeki banatzea edo jasotzea. Bale, kasu honetan arazoa konpondu da? Ez, ze baliabide berdinak eman dizkiegu, kasu honetan eskailera, baina ezkerreko haurrak privilegioak ditu eskuinakoaren ondoan. Orduan, bale, honen ondoan zer egin dezakegu? Bale, parekidetasuna asmatu zen gero. Zer da, desberdintasuna identifikatuz eta jorratuz tresnak egokitzea. Eskailera altuago bat behar du. Venga, goazen eskailera altuago bat ematera. Berdin. Konpondu dugu arazoa? Ez, zergatik, alde batean bestean baino sagar gehiago daudelako. Eta zergatik daude alde batean bestean baino sagar gehiago? Enborra okertuta dagoelako. Orduan, zer da egin behar duguna? Justizia soziala, bale? Sistema bera konponduz, baliabidei, tresnei edo eta aukerei sarbide berdintasuna ahalbideratzea. Hau da, irakasle bezala, edo hezitzaile bezala, egin behar duguna. Bueno, eta pertsona bezala, bale? Lokorrean. Hau da, sistema aldatu. Bale, orduan, zelanketa zehatzak eraman ditzazkegu aurrera gure aurrekin edo gure nerabeekin.
alde batetik ulertu behar dugu kolektiboa norbanakoaren aurretik dijoala. Honek ze esan nahi du. Ondoan dituzten pertsonak nola sentitzen diren eta zer behar duten aztertzeko tresnak eman behar dizkiegu, bere behar propioak beti ez direla lehentasunezkoak ulertaraziz. Vale? Bigarren puntuan, espazioari buruzko kontzientzia. Okupatzen duten espazioa eta ea berdintasunezkoa den azter dezatela sustatu. Bai espazio fisikoa zein hitzezkoa. Vale? Goazen ikustera gure gelan, norkik hitz egiten duen, nori ematen diogun hitza, patioan superargi ikusi dezakegu nork okupatzen duen espazioa, bale? Eske gure egunerokotasunean ditugu adibideak. Zer gehiago, maskulinitatea galdekatzea, analisia eta emozioak. Nolakoa da mundua nire begiradatik? Zer sentitzen dut pertsibitzen dudan mundu horretan, bale? Orduan, beren maskulinitateari buruz galdetzeko espazioak eta uneak sortu. Bai gainera, eske hau, ariketa superpolita da. Eta laugarrenik, mutilen hartako genero elkarrizketak. Hau da, beste haur edo gizon batzuekin horretaz hitz egitera eta beste gizon batzuk horri buruz entzutera animatzea. Hau da, justo gaur egiten ari garena, bale? Eta, nik gizon talde ez mistoekin egiten dudana, bale? Zer da egiten dudana? Hilean behin elkartzen gara eta, venga, hile hontan ze arazoki dituzu gizon izateagatik. Jo, pues ikusi dut hau konturatu naiz tal, goazen honen inguruan hitz egitera eta honekin zer gertatzen den, bale? Espazio hauek sustatu behar ditugu, ze gizonezkoek kriston zabria dute eta hitz egiteko beharra dute, bale? Orduan, gero eta lehenago hasi, gero eta lehenago kudatuko dugu egoera hau, bale? Orduan, labur bilduz. Nola goaz, bale. Gizoneko teraren ulermenean, banaketan, erabileran eta transmisioan edo erreprodukzioan duten paperen etengabeko azterketa egin behar dugu. Honetarako gu ere kontziente izan behar gara hontaz, bai? Gizonen ordezkaritza eta partaidetza kontrolatu behar dugu, irakasle bezala. Zaurgarritasuna eta ahuleziak onartzea, gehi laguntza eta babesa eskatzea, eta hau nola egiten den irakastea. Hau nola egiten den irakaslea erresa da, Osea da, muti esatea, aizu, ni triste nagonean, gustatzen zaidana da, besarkada bat jasotzea. Edo galdetzea, aizu, Luar, zerbait behar dezu, bale? Zerbait behar dezu, galdera hori, kriston indarra daka. Adimen emozionalaren garapena, bale? Sentitzea, identifikatzea, adieraztea eta partekatzea. Gatazka konpontzeko indarkeriari gabeko metodoak lantzea. Tradizioz, femenino gisa etiketatu diren ezaugarriak, jarrerak eta portaerak onartzea eta balioestea, hau da, beste maskulinitate eredu batzuk irisgarri eukitzea. Eta gizonet eta mutilen arteko interpelazioa eta pedagogia. Hau super garrantzitsua da. Orduan, ekipo, informazio pila bat eman dizuet, 130arekin gelditu balin bazarete, primeran, bestela, PowerPoint hau bidaliko dizuet, liburua ere bidaliko dizuet, eta beste zea didaktikoak ere bidaliko dizkizuet, zuen geletan ariketa batzuk egiteko eta ea posibilitatea dakazuten, eta eskerrik asko. Luar, bazegoen txatean galderatxo bat Beñat egin duen galdera. Vale. Hori, bere ipintzen zuen
kasu praktiko bat, Bai, ea nola ikusten duzun. vale. Hau, nondik. Vale, irakurriko da, Haupa, aurkezpen zoragarria gaur ere. Lanketari nondik heldu oso zehatz indikatzagatik. Ezin dut galdera bideo bidez egin eta hemen, vale. Kasu oso zehatz bat. Pertsona harrak, vale? Zaintza lanetan iaz direla aritzen lantzen hasten garenean mutilazkoaren aipamena izaten da, baina lan batzuetan indar fisikoa garrantzi handia du. Eraikuntzan, basozaintzan, edo arrantzan adibidez, bale? Lan horiek egiteko, eske justo, ez dituzten, bale. Eme asko gai izan daitezke, baina popa, bale, logikoa da, lan horietako estereotipoa gizonezkoa izatea. Bale, nola heldu honi? Bale, pentsatu behar dugun lehenengo gauza da. Hau egia da. Osea, galdera bada, Hau egia da. Bai. Erantzun aldut? Bai, noski. Vale, nik, bueno, ez dakit ezer ziur, baina nik uste dut egia dela nolabaiteko bentaja fisiko bat egon daitekela gizona izan da honelako lanak egiteko, ez da, indarra behar duten lanak aurrera eramateko, baina bentaja fisiko hori izatea ez deu esan emakumezkoak ez garela gai lan hori aurrera eramateko bebai. Bai. Bai, bale, Kris, eskerrik asko. Bueno, alde batetik, bentaja fisikoarena, bueno, depende ze gizon eta depende ze emakume, Egia da. bale? Osea, hori hasteko. Hori, lehenengo galdera, hori da. Bigarren galdera da, lan hauek aurrera eramateko behar dugun gauzarik sendoena indarra da. Agian ez, ¿vale? Gazteleraz esaten da, más vale maña que fuerza. Orduan, bueno, handik joan gaitezke. Orduan, erantzuna, agian ez diezute erantzun finko bat eman behar, baizik eta galderak egin. Bueno, baina hau egia da, hau ikusten duzute, gelako mutil guztiak dira gelako neska guztiak baino indartsuagoak. Vale? Eta orduan, galderen bidez, ea haiek iristen diren erantzun batera. Bale, eskerrik asko Luar, nik uste dut, komentatuko diot Mariari bagaudela hemendik, haiek uste dut daudela itxaroten, eta, bueno, hasiko gara orduan guztiak batera, bale? Venga, vale, eskerrik asko ekipo, Mila Mila esker. esker. zuei. Ez dakit zer egin behar dudan nik orain hauek Bai. bueltatzeko. Suposatzen dut, bai, bueno, uste dut Mariak hau egin zakela. Uste dut, bueno, gutxienez hori esan du. Badago, bai. Vale, bai. Badaude azkenengo bateratxo batekin eta ja konektatuko dira segituan, bai. Mila esker uste dut oso interesgarria izan dela eta klabe batzuk egon diela hor, orain komentatzeko be bai eta, bueno, horri gaitzeko. Eskerrik asko. Zagit, txapa handi egia izan den. Eske kasu hauetan, ordu bateko saioa denean, zaila da zerbaiti heltzea. Bai. Baina, bueno, niri behintzat ez zait astuna egin, Nik uste dut ondo egon dela, bai. Vale.
Eso oso ondo egon da lugar. Mila esker. Eskerrik asko. Vale. Galderan, irakurtzen ari naiz, zaintzara esanez biologikoki umeak zaintzeko zein gehiago daukatela. Eta zaintza lanetarako genetikoki egokiak direla. Joe! Ja, eske, hau ez da egia. En plan, bueno, zuek zeu segizute honen inguruan. Ez dut hau biologikoa dela. Eta naiz eta biologikoa izan, biologikoa balitz, hauela izan beharko litzateke, esan nahi dut. Vale, demagun, gizonezkoak zaintza lanetan eukitzea ez dela naturala. Baina gaur egun naturala den zerbait badago, hau da, arropa daramagu. Arropa naturala da. Chris? Ez que justo pantalla handian zaude. Bale, erabat kulturala erantzun nuke nik, agian biologiaren eragina apur bat ere egon daiteke, baina batez ere kulturala da. Bai, ni horrekin be bai ados nago. Ni izan daiteke justo seme-alabak izatea, hor amak seme-alabak dituzte eta aitak ez dugu seme-alabik, osea ez dakit nola esan. Baina nik uste dut amatasuna eta aitatasuna batez be kulturaiki dagoela influentziatuta eta ez biologikoki. Naiz eta biologikoak izan diren edo izango diren gauza batzuk egon, nik uste dut batez be, baina aitatasuna, amatasuna eta gizartean egiten dugun edo zer gauza batez be kulturala da, ez? Nola esaten zen hori gizakia abere soziala dela, ez? Hori nik uste dut horrek esan nahi duela, batez be kultura gaela. Bai, total, eta honen inguruan ere oso interesgarria da ikustea eta generoaren inguruan hitz egiten ari garenean batez ere oso interesgarria da ikustea beste momentu historikoetan eta beste geografia puntuetan familia ez dela guk Europan ulertzen dugun familia mota eta generoak ez direla gaur egun ditugun generoak, bale? Adibidez, kultura aurre kolombinoetan bazeuden beste kultura batzuk non 5 genero existitzen ziren, bale? Gaur egun diote, beste kultura batzuetan 3. genero bat onartzen da. Inkluso 4. genero bat onartzen da, bale? Orduan, bueno, hau oso erabilgarria da. A ber, zer da nahi duena. Hemendik joatea oso erabilgarria da, batez ere aurrentzat, bueno, ez bakarrik aurrentzat, baina, bueno, ezin zaila garenik aurrentzat, hemendik abiatzea oso aberasgarria da, erakusteko generoa ikasten dugun zerbait dela, maitasuna ere ikasten dugun zerbait dela, eta ez dagoela, gaur egun ez dagoela ezer biologikoa. Eta Monikak esan du, adopzioen kasuan, amakumea tripan izan gabe ere zaintza lanetan ama gehiago inplikatzen dela esango nuke. Bale, hau oso argumentu interesgarria da. A ber, Mariak esan du... Nizan naiz. Ah, vale. Hori elkartu garen gaia. Eso, nos hemos juntado ya, era para no cortarte, por eso... Vale. Como estabas justo interviniendo y nosotros también, mientras habíamos esperado y nos acompasábamos, estábamos también con pregunta, entonces eso. He cerrado la sala ya del grupo de castellano y nos juntábamos aquí, hacemos lo que habíamos comentado. Álvaro nos cuenta un poco la propuesta y la invitación que tenemos y luego seguimos si queréis preguntando un poquito de
debate lo que nos dé, ¿vale? Que yo creo que hay mucho y ganas. Es que ricasco. Muy bien, pues nada, creo que estoy intentando compartir pantalla. Se ve, ¿verdad? Se ve, Bai, ikusten da. vale. Lo Venga, tienes pues. sin presentar, o sea, Espérate. eso. Así mejor, ¿verdad? Sí. Lo que pasa es que yo creo que tienes encima a la gente y salen como cuadrados encima. Vale, espérate. Es que entonces no os voy a ver. Ahora ya se ve mejor. Mejor, sí. Esto yo entiendo que sí ahora, porque los botones también los estáis viendo, ¿verdad? O sea, se ve solo un bloque, o sea, en oscuro, no se ve lo que es. Pues no sé, espérate. Pero se ve, o sea, se ve la presentación. No te Vale, preocupes. vale. Vale, pues Sufi. entonces, nada, os quería invitar sobre todo a los hombres que os habéis conectado hoy, dentro del proyecto que está financiando todas estas actividades que estamos haciendo alrededor de coeducación, ¿no? Una de las actividades que nos gustaría poner en marcha era generar un pequeño grupo de hombres con distintos perfiles, ahora lo vemos, pues para reflexionar un poco sobre esta temática de la masculinidad, ¿no? Cómo se construye, eh, cómo nos influye, etcétera, etcétera, ¿no? El objetivo de este grupo no es tanto em, que sea como un tema formativo o así, sino partir mucho pues de las vivencias personales, de nuestra vida cotidiana. No hace falta saber ni no saber, no es un ejercicio intelectual en el sentido de reflexionar sobre una temática desde un ámbito académico, no va de eso, sino de algo mucho más sencillo, mucho más eso desde la cotidianidad de cada hombre, de lo que vivimos y de lo que sentimos, pues a partir de ahí empezar a construir, ¿no? También nos gustaría que otros objetivos tuviese que ver con el mundo del educativo, ¿no? Si es verdad que es un grupo que queremos abrir a cualquier hombre, pero a nivel de temáticas y así, sí que nos dirigiríamos también a, al tema educativo, ¿no? Cómo desde la educación, no solo la educación formal, también pues desde la paternidad, etcétera, etcétera, cómo desde lo educativo se va construyendo esos modelos de masculinidad hegemónica y sobre todo cómo, ¿no? Desde lo educativo también podemos deconstruir esos modelos y proponer otros o, ¿no? Poder hacerlo de otra manera. Y también queríamos que el grupo no sea, pues lo que os decía, que no sea algo especialmente denso y tal, sino tirar también mucho desde lo lúdico, desde las series, desde los cortos, las pelis, las novelas, los cómics, los monólogos, ¿no? Utilizar como todas esas herramientas culturales que nos puedan servir como para disparar, ¿no? Para reflexionar sobre algunos temas y a partir de ahí seguir tirando del hilo, ¿no? La idea que nos estamos imaginando para el grupo es comenzar aproximadamente en febrero y hacer una sesión mensual, pues una sesión pues como de hora y media, 2 horas, una cosa así. Entonces, empezando en febrero hasta junio, serían aproximadamente 5 sesiones. Pero en cualquier caso, esta es la idea inicial y sí que nos gustaría que con el grupo de hombres que se apunte, pues que tengamos también autonomía, ¿no? Pues para decidir cómo queremos hacer las sesiones, cuántas sesiones queremos hacer, etcétera, etcétera. La propuesta sí que es la sesión mensual de febrero a junio, pero si a partir de ahí se quiere seguir
o se quiere hacer de otra manera, o se quieren hacer menos sesiones pero de más duración, etcétera, etcétera. Yo creo que todo eso lo podemos ir hablando para adaptarnos, ¿no? Pues a las necesidades y los deseos de los hombres que vayamos a formar el grupo. Igualmente con el tema de la presencialidad o lo online, ¿no? Pues dependiendo también desde dónde las procedencias de los hombres que conformen el grupo, pues podemos plantear algunas sesiones que sean presenciales, ¿verdad? U otras que sean online. La primera sesión de febrero sí que la estamos planteando un día entre semana y dependiendo un poco de apunte que haya, pues veremos si lo hacemos presencial o online, pero bueno, a partir de ahí la idea es que en el propio grupo también tengamos pues autonomía para poder decidir sobre este tipo de cosas. Y a nivel de perfil, lo que os decía, es un grupo dirigido a los hombres que tengan motivación personal, interés en trabajar estas temáticas. Nos interesa mucho el perfil educativo, profesores, monitores, padres, etcétera, etcétera. Y bueno, y sí que pedimos, ¿no? Pues obviamente, pues el compromiso mínimo de tener pues el tiempo disponible para poder participar de las sesiones que vayamos haciendo, ¿no? De las reuniones. Y aquí con el código QR o con el enlace, que os lo mandaremos todo esto, pues hay un enlace, un formulario para poder inscribirse al grupo, ¿vale? O para las personas que tengan interés. Em, la primera sesión la haremos el 4 de febrero a las 5 de la tarde y a partir de ahí pues iremos viendo. Em, Eso sería un poquito lo que voy a dejar de compartir. Eso sería un poco la propuesta. Y yo creo que esta propuesta surge, pues un poco, yo creo que el lugar también, por lo menos en el grupo en euskera, apuntaba hacia ello, ¿no? Esto de vincularlo también un poco al mundo educativo tiene que ver con, pues yo creo que la mejor manera o una de las maneras más eficientes en la educación, ¿no? Para que los chavales aprendan es el modelaje en el sentido de tener modelos, ¿no? Pues los chavales se fijan en los modelos, ¿no? En las personas que tienen alrededor. Y yo creo que en la medida en que los modelos de masculinidad que tienen a su alcance son tóxicos, pues les estamos poniendo las cosas bastante difíciles, ¿no? Y me parece que en ese sentido los hombres adultos podemos jugar o los hombres adultos y educadores además, ¿no? Pues tenemos un papel especialmente relevante en ese sentido, porque tenemos la oportunidad de ofrecer a nuestros alumnos, también a nuestras alumnas, ¿no? Pues modelos distintos de ese hombre. Pero claro, ofrecer modelos distintos de ese hombre supone necesariamente que nosotros individualmente y colectivamente nos tenemos que repensar y nos tenemos que, no sé si la palabra es evaluar, pero nos tenemos que mirar un poquito por dentro y cómo estamos siendo hombres y cómo no estamos siendo hombres, ¿no? Yo creo que no se trata tanto, o el objetivo del grupo no es hacerse harakiri y fustigarnos y no sé, no va de eso, pero sí va jolín, de tener un momento y una oportunidad de mirar qué pasa por dentro, cómo estamos siendo hombres y qué es lo que ve nuestro alumnado, nuestros hijos, ¿no? Nuestras hijas en nosotros. ¿Qué modelo de masculinidad ven? Y qué les podemos ofrecer también en ese sentido, ¿no? Entonces yo creo que eso a nivel educativo tiene un potencial muy grande y uno de los objetivos del grupo es precisamente poder propiciar que eso suceda, ¿no? Por eso animar a los pocos hombres que antes quedaba alguno más conectado, veo que algunos han caído por el camino, pero bueno, propiciar que esos hombres puedan formar parte del grupo y a vosotras, sobre todo, animaros mucho, mucho, mucho a que identifiquéis aquellos hombres en vuestros claustros, parejas, amigos, vecinos,
lo que sea que conozcáis, que creáis que les puede interesar, ¿no? O que pueden tener cierto interés hacia un grupo de estas características y que les animéis a, pues a que se inscriban, que les paséis el enlace y que en ese sentido lo mováis entre los hombres, porque de verdad creo que estamos en un momento en el que la construcción, o sea, pues creo que para los niños, adolescentes que están construyendo ¿no? Que están construyendo, digamos, su manera de ser, y en ese sentido, pues la masculinidad juega un papel importante, ¿no? Pues que lo están teniendo difícil. No sé si más difícil de lo que lo teníamos nosotros en su momento, pues no sabría decir, ¿verdad? Pero desde luego, ojo, si la adolescencia ya es de por sí una etapa un poco complicada, pues no sé si seguramente a las adolescentes tampoco se lo estemos poniendo muy fácil estos modelos de masculinidad, ¿no? Entonces, pues vamos a ver si desde este trabajar un poco con los hombres, ¿no? Trabajar un poco la masculinidad, ver qué nos está pasando por dentro y ver qué podemos ofrecer para cambiar las cosas, ¿no? Pues vamos a ver si por ahí también se pueden ir construyendo pues, alternativas a la situación actual de cómo están las cosas, ¿no? Y bueno, pues yo tampoco quiero extenderme mucho más. Y sí me gustaría no extenderme mucho más, pero sí insistir en que nos echéis un cable con la difusión de esto, porque yo creo que esto va a funcionar no tanto con esa difusión masiva y tal, que la haremos, sino con el agarrar a este profe que es muy majo, que ha trabajado estos temas y que seguro que le puede interesar algo de esto, ¿no? O sea, hay que ir un poquito ahí puerta a puerta. Entonces, nada, pues animaros un poco a que con eso nos podáis apoyar. Hasta ahí sería, es que ricasco. Pues es que ricasco, Álvaro. Y si queréis eso, aprovechamos unos minutillos para poder compartir o, bueno, no sé si Luar o Miguel Ángel o alguna de las personas que estáis por ahí. Y si ya hemos compartido, pues nos vamos con los deberes para hacer grupo. Total. Desde Iruki La Rocha tenemos este proyecto, nos juntamos con los hombres mínimo una vez al mes y es súper interesante, así que de verdad os lo recomiendo mazo. Hmm. Es que- Pues con este silencio, eso, la gente se ha ido despidiendo y han ido agradeciendo, así que es verdad que justo estamos en tiempo y eso es perfecto para poder cumplir nosotros también. Así que, pues agradeceros una vez más, es que ricasco vi hoy, y a todas las que habéis participado y han seguido hasta ahora. Nos vemos la semana que viene en las dos últimas sesiones, ¿vale? Es que ricasco.